Kaixo lagunok, gaur txokolatezko arrautzetan datozen kutsatxo hauek zabalduko ditugu. Hasiko gara. Hala! Minionsen pultzera. Ze polita, kaixo lagunok! Beste bat. Hemen, hala! Arraina! Ze polita! Ia, urdina. Eta zer da? Bai, behiratzeko. A ber, behitzen dozue zulotik? Oso ondo. Beste bat, horia. Ui, txakurra. Oso ondo, txakur bat, zenbat ditugun. Kutsatxo bat. Telefonoak idazteko. Arroza. Hala, untzia. Ze polita. Laranjan. Hala, beste esponjita bat, honek kirikino forma daukazta. Ja badugu arraina, kirikinoa eta untzia. Jarraituko dugu. Pelota bat. Oso ondo. Hortik joan zaigu korrika. Hemen dugu, zer da? A ber, onta egin behar dugu. Hau da, Frozen pelikulako troll, ezta? Oso ondo, hemen utziko dugu, hemen beste bat. Hemen dugu, Pepa. Ara, untzia! Untzitxo bat. Eta hemen, Emily Elephant. Oso ondo, pilota batekin jolasten. Berdean, Hello Kitty! Ze polita. Eta hemen, hala, eraztun bat, bihotz formakoa eta urdina. Ze polita. Jarraituko dugu, urdini ilunan. Hala, Minionseko trompa. Minions bat da hor barruen. Eta trompa da. Eta gainera, betxo. Adi, Sigilloa baita da. Ze polita. Minions txikitzu bat margosteko. Ia, morean dugu. Hala, Pepa eta beretzea. Hala, puzleko fitzak. Aber, elkartuko ditugu. Marroia, horia, urdina, berdea eta gorria. Ze politan, beste gauza bat. Urdina handi honetan zer egongo da. A ber. Ai, ze gogor dagoen. Bat, bi eta hiru, oso ondo. Txoritzua, Angry Birdseko txoria. Hori honetan, hala, Danny Doggen pegatina ikusten dozue? Oso ondo. Hemen, Kung Fu Panda, panpina. Leoi bat. Gorri honetan zerrukiko dugu. Ezale. Beste Minions. Bob erregea. Beste panpin bat. Hemen dugu beste Minions bat. Minions kutza berriro ere. Eta hemen dugu, hala, beste trompa. Hau ere, trompa da, bueltak eta bueltak emoten ditu, eta sigillo aukiko dago. A ber, ze marrazki duen honek. Hala, beste Minions bat dantzatzen. Beste gauza bat. Beste Minions bat dugu hemen. A ber, honek deko, hemen atzean itxasteko. Beitxu, egan egiten du. Eta laranjan, ia zer dagoen laranjan. Tortailu bat. Bueltak emoten dauena,
Ze polita. Horian, beste pilota bat. Zenbat pilota ditugun hortik, ordoa. Eta hemen, beste esponjita arratoia. Geneukan baita untxia, eta kirikinoa. Ala, Hello Kittyren borragoma. Arroza honetan, segokor dagoen. Listo! Hemen dugu bihotz formako beste jostailu bat. Ze polita. Hemendik hartuko dugu urdin hau. Pepa! Txano berezi batekin. Frutadun txanoarekin. Oso ondo. Minionseko beste kutsa bat. Eta zer da? Hala, pultzera bat. Adi, erakutsiko dizuen nola jartzen den. Kolpea emon bar dugu, txikitsua noski, eta bera bakarrik jartzen da. 1, 2 eta 3. Ordoa, ikusten? Ze polita, Ia, beste gauza bat. George xilofonoarekin, morea, berdea, horia eta gorria. Ze polita. Eta hemen zer dugu? Hala, txerri bat! Eta zer egiten du txerri honek, Hala! Zarata eta argia! Oso ondo! Katutzu bat, berde honetan Pepa pilotarekin jolasten, arrozan dugu hemen Peparen etzeko sukaldea, eta bertan dauz aita, ama eta Pepa eta George. Gehiago, hala, beste esponjita, neskato bat, more kolorekoa, txupete bat, zenbat gauza, beste pilota bat, begi bat daukana, ordoa besteekin jolastera, hartz maitagarri bat, ze polita! Eta hemen dinosaurioa! Ze polita! Morea eta horia zabalduko ditugu. Morean, kotxe bat dugu, eta hemen horian dugu beste panpin bat. Oso ondo! Laranjan, Olaf! Frozen pelikulako Olaf! Dantza egiten dagoela dirudi. Zema mugitzen den. Urdin argi honetan. Monstruo bat. Ze arraro. Urre kolorekoa. Eta hemen. Zer dugu hemen? Hainbeste zarata. Txokolatezko gozokiak dire hauek. Konta hondi zabalduko dugu. Txokolatezko gozokiak. Bai horize berdeak eta gorriak. Ze gozoak. Hori eta gorrian dago jirafita bat. Zelako zarata arraroa egiten dauen. Ia, urdin honetan, hala, puzle gehiago. Non utzi dugu lehen gure puzlea, bilatuko dugu hemen dago. Jarriko ditugu gehiago, marroiarekin, horiarekin, urdina baita hemen, berdea hemen, eta azkenik gorria. Oso ondo, jarraituko dugu. Berdean, hemen dauz Pepa eta George aitona pijen etzetxuan erloju bat konpontzen. Laranjan, zeitzeko eskratzi bere eskurrarekin. Klaro, udazkenan gaudenez, eskurra hartu dago, ezta? Hemen, zer dugu? Hala, ponia! Berdea, izatza horia eta hile laranja daukana. Ze polita. Eta kutsa berezi honetan, hau ez da txokolatezko arrautza batean etortzen.
Ala, gozokizko bi izozki. Ze gozo. Gorrian. Zer dugu gorrian? Arrain bat. A ber. Ze polita gure arraina. Benetan igeri egingo du? Ez dakigu. A ber. Olo, tamen? Zer dira hauek? Itzasteko. Hemen utziko ditugu eta hemen itzatziko ditugu. Ikusten, itzasti egiten dira. Batzuk laranjak, arrosak, urteak, laranjak, urdinak, gorriak, kolore askotakoak, ezta? Bueno, beste morea hemen, beste gauza batekin jarraituko dugu, bai? Hemen, zer da honen? Hala, berriro ere, txokolatezko gozokiak, ezta? Ze gozo, baina hauek dira urdinak eta horiak. A ber, besteekin utziko ditugu. Uopale, oso ondo. Hemen, hala, txita horia. Eta azkenik, zer dugu hemen? Hala, beste puzle bat, elkartuko dugu, lehen egin dugu puzlearekin. Hemen dugu gorria, berdea, urdina, horia, eta azkenik marroia, oso ondo. Marroia, horia, urdina, berdea eta gorria, ze ondo! Zenbat postailu ikusten dituzue? Zenbat gauza atera ditugu. Arraina eta hauek ere, dana batera. Eta behitzu hemen albo batean, zenbat arrautz kutza ditugu. Bukatzeko, ze iruditzen, ia frogatzen dugu, gure arraina igeri egiten duen. Bai? Urez, bete dugu kanpotoa eta hemen askatuko dugu arraina. Ordoa. Hala! Ikusten duzue, zelan igeri egiten dauen? A ber, horrantza. Ordoa. Ze polita gure arraina. Bueno, lagunok, eskuak zikatu behar ditut, beraz, gustatu bat zaizue gure jolasa, badakizue jarraitu, kabalazako bideoak. Agur!